ni joan etxaniz unguruza. Ni gaixo nintzen zierretan. Da, zeuk eta hor kontuek, ezera, nik laro eta beratzi urte dukaz. Ogota zazpixen, diziembrean ogota zazpiko. Amarra etxeko nahi hilo nen, edo gaunetan etxeko nahi amar. Gu gerri zer zan mezken gixen. Etorri nintzen Kalamuana etorri zirela soldauek. Eta gerria etorla, baina nik gerri zer zan, eta nik zen egiten. Da handixegaz izan gero gehitzen, da gero harek handik aldekuekan, da hemendik aldekuek hemen hasi ziren, da gero hoxe zala, gerri horiek, gero frentie, pinibela da frenti zer dezan, frenti zan, bat handik eta bestik hemendik alkarri tiroka, asak ordan honik, da gero handik atzera kao, handik atzera zan, tristezie. Gero, zera gainera, urte mezitzen du nintze, bali etorte zan asko. Ni ziertan, negun ziertan, da. Bala galduk etorte zin asko, Kalamua, baizu, ikusi itxizan zalti bat, eta geran bertan katalhokin kontzuoten ziren, zerak, soldauek, dan bezalako ziren. Batzuk zera, bisotonakuko edo erutekuek, baina beste batzu txarrak eta personi ikusten daneik onduzu, zartzeutzen, botateutzen, zera, tiru. Adesek, eta gero triste bizi zeginen gura lanboran, ardesek gongo zan, ardesek zizien, zera, ina etara, zerbait atean duen, baina balak aztezin, oso baten. Horretik Kalamuako punta, frenti honekuen bera, asko nahi esateutzen, asko nahi ondun geunken etxaboli, erdi txaboli geurie. Da ara erretirate onduzan, eta bakozie. Ara entzako esateutzu kanpora, eta uno zuten dako zen zuen kanpora. Baina gero horxe, bali gau, arratxak galtzaztuen. Aurti eskola, zer geri zeu nien, hori biherri zeu nien. Eko egin dungu kiputxezan agarrata baileku. Hainetxan akordan horrek etxeko eta zara. Egin dungu, bai maestri. Da gero hau martxutxu arte, egin bibilintzen. Lehenengo martxutxu arte egin bibilintzen, zate bat, gero harek alde eta gero setortzan, mendio itiku ezan, hartxek. Da gero handik atzora ez da zen bantzien uzan. Askotan jomen itzen nien je, eskolie pentsau ez. Guk ez mentzet eskolek ezkinean hun. Da gero garrosti mesatutzu bierra hon bai, orduan ez harra ginen gu eskola juteko. Baina harrak urteik, baina main urte eskarota, gatzetik io ben Kalamuara, gatzetik io ben. Da gero, hemen guk urte ben, gora ikusten guri Kalamuati, baina itxuri, zera, berak hartzen dugu Kalamuak ez da, izatik eixadu, bali asko tortezan. Bali asko tortezan, gura, eta horre deguzune, guk oinen zazpile betien goltsori bariko, ginen gu loiten, dano. Ze lani gatu egin dugu, zerak, bali gama ostako. Harek euken txaboli euken, ilexpeko txaboli. Eskona hoite eta gero lehena ardi txabola danan ziren. Eskona egiteko edo ilexpeko txaboli zana. Euken egin etxetik gara txabola gana eukuku zanan, han barrun. Euken egin zangile. Han barrun eskutun ekutuko, ara txabola gana hori jaten mota. Da, hantxe zangatik, hantxe urten eran, ikusi ben, da, amaitzik bati bizta pasautzen bali. Da, gau, gure zeroi. Iltzala bakarrik Moskuen, matematika bizu Moskuen, da, gurinak horretan amazana, hasi ikusko da balakun, gatuko dalakun goitu berutzin, frentie edo, zelan zaten hori, eurek bata beste egiten zenien, elkarren tiruka. Ataki egiten zenien, orduan asko egiten egiten. Hango ez da egin, baina hemeneko barteko eta gero, are egiten hartu bazartiar bat hartzen gana hogin,
Da burdi ezera, hori kajolek egin burdixek, da entxe bajatzen zituen hilekuek, hori bera. Da guri me ama, hori zain, zertuko dolako ningo olako zozarre diarra doa, ondaroila, baina hankau garri zeuden zertu. Geixaz, eskendun niope gitarra hogen da, ez eiteko bez, emez da, ez eiteko bez geixaz. Baina etxeko jakingo Ez etxeko, etxeko da, ama guri aizti izan. Beran aizti izan da, asko nahi galabien nire amata. Eta ez ban jakin ez? Ez ban jakin, eskendu jakin, inu, ez eiteko bezkendu jakin. Zozton lehengun, hileken nahi jete zituen edo, horrek bai gozo baina, ez da izalako jauzez duela, erratez duela, ez da izalako, gerra denbora gauza ziren, triste ziren. Zerak eurek eibena. Eurentzako. Eurentzako, haintxe bako sokorrua. Bizten ez zona egiteko, bizteko da, guri eta bai, bala galdu, baina han bizten bertan dagoa. Bai, bertan dagoa, bai. Ez azangan duela, zeraz, baskarixaz eixuina, zeran, beran zera, nebie, bene ama gure zena nebie, beran nebie, hori solter izan hori zera netien. Daretsi baskarixi eruta doila da, nebie hori, zer inoten izan beti, bertan txabola, ganauk gobernaut egin, etximizako bigarrik eta ba, antxe. Nebia nabaskarixi ez doile, antxe urten eran, antxe zangatik, urten eran, mistatu zanien, orduntxe, zertu. Botatzen ari diru. Burka hola, dozate agona, burka hola. Nia neue akuartanaz, bentanan orduan hori tia, no se ikusiko neula, neu akordatanaz, kajoloi bete, zera, manta olako girtzi batzuk egin, girtzein tapaute, dardara bat maizu, zera, bidie, zeuen kaminoak eta, han hileko gan da bera borka holkari. Bai. Zanaztan, gondoko nik, txatartuko nire. Zera, garbantzue, gurin orduan, zanaztan eta garbantzue, zanaztan, haian dizetu zan. Da, ezkeungan urik, etxin, da, ataixen, zera, hori, errakatxargun, uroi, da. Amaia gorrojakon, urik ebabizengo zuen gauzak, urik ez etxin je, araxe errakatxarkure komida, hola, garbantzue zer egiteko. Urta. Bueno, akao, alako balaik, bai ba, orduan txitzela atake horiak, zera. Salto, mekata arrexen da alako horretan, hau dotor zen amoria kortan. Ez edik urten, zer balata, zer dator, untxe da hor. Gero, hori, abio handi bat, rundun zarra zategun zen, abio handi bat, ara ze deskarga guan arek, ze bomba karri ban arek, ze karri ban arek baina. Han, agertu zen gero hasek, hor, aina aldin, hor, zera aldin, urko aldin, are botateko, are botarentate hona hotza, da zera keiki. Gu refugixue, iputeixe, abaizu bazarzen, iputeixe. Hain txiputeixen sartu, diputeixen bagitzea lorong ginen. Ezken garbantzu asko egozitea, han orduan. Azan egargarrezak. Bai, agondoko, ez eta hartuko. Arek eureke libre eukenien, egun edo orduk edo gitez joan. Guk euken duen zara, Euskaldun asko, batalion zandaz euken duen guk. Etxien, da gu arek asko defendi ginen zan, horre beste, zenete edo zate jako. Zara, iteixeko formia, iteixek ez, baina iteixan formieko zozarzien arek egiten. Euren, zera, da. Arek retaguardexan. Arek eusan retaguardexan, da. Arek etorri zinien, hasi ziren ba, etxin deuna, bueno, korta etorri, korta neureke elegitzen da txala hartut, erun. Hilean, da edo zarritzen hasi zin. Da gero horretxek soldago gurin eusan, da arretxek Moskuen haimotzen alto. Geuga zamen bai, da geu behanen biau, da atxek motzen dugu atxek defendi ino zen. Ostontzin arraunokon zen,
izin eguzen, gutxe gendu guzkuzan. Bai, da, Euskaldunek, ametxe, zerekuek, lekaitu aldeguk eta munduar guk eta norazamak gauza eta mutil gaztie baizu, harrek eta tegun, kuergi loiden, zera, zabaixe zertu ben, hori azaguk lehena, lastatxik egin jepin zuen are. Alkarri lastazaga, hoten, zateuen, zerua ezateuen neurek, Bixarra hildegazu behar bat da, gaur bat disfruta degun du, humoriaz, arek, ondo pastuen, gero atzak homiko bonozta, ara ezera, guartzea, ara gora. Bueno, nik ez dakitze da noan, teilape esategun zen, ametxe markineko buruzurinego edo, buruzurine edo esatetzen. Ara zen gizona, gero eskondu bizan, haren gizona behentzek gero ino zen. Bai. Markineka andra baten gizona, bai. Ez, bera zerriku zen. Zerriku lekaitu, bai. Egun ez be, etorte zein batzu, eure jakin joan, ma nun laga, nun deskargau, da, burru eruko ino guk, amista handizko gino, hartze salbau ino zen guk. Bueno, salbau Euskaldune, bat izan zantzen, baina, are gero ezautu intzin alkarraz belan, eure gure itxintzela note ziren. Da, gero burrueru gero bareke eukidean gainera, amistadi hartu dundun. Eta gu garbantzut arroza, niku gendun, niku. Bai, haxe, arrozkoletxe, ostonti arroza horizko egitxe, ala moduna. Gregorik, pero esan. Ezera hori arroza bai asko baina, zerik ez, behizek ez nahi ez. Beizu bai korta baina, goberna bezin egiten bide modun, ara bezni ezin imo. Zuk ez horremestin guk esken duna abusau zen duen ba. Ibre erute ben gara, jateko garbantzu eta arroza mundila irute zen arek. Mundila, zeren jau zena, frenti jau zena irute zen. Da gero guk esken duna abusau, geutzako bai, geutzako. Nik egin du. Da gero orduan egin du azkenien, deskoen egoti zen baltz ez da izaren guzkuen. Gero gara bestiek hartu ben inau, atiek dana zertu bizien, zabaldu bizien. Orduan, salak atie da, deuzen ateana zabaldu. Deure goiti bera, euren burue apurtu zetortzen jareko goiti bera. Da gordanaz, ara zelako batzuk gestu dintzituen guk sakun arroza eta garabantzu ez da, ara gitxuri gukan sobre gitiaz edo, ara gartuan erneaz. Gurine aike duen. Aitxe duen gorri? Aike duen gurine gana aukin eruen eurek ekartzion txastigin, ara gorxe, kargau ez, burdixoike. Nora arte barina zauzar pasau ina iso bakarrik. Barinako plasti pasau ina iso bat. Erramantari alde, ibergun bitxarten edo sartu izan. Bai, barek izemen pentsu hain bizkorre sartuko zen ibe. Da, arbizkor sartu ziren. Honek, amenguk, arek atzekoan, kuntzin bizkor, arek arrapo ez da izen. Baina arek uste baino bizkorra sartu ziren. Da gero gatu zen, bertan behar deskargaz egin Gurine, aike duen gukuaka beruela aike, da zera oike. Gero esaten hau aike, bera gara gine, borze kargaute antzier da, danak kontzu ez da, behar bai bez, kontzu, eskapa, danak aldan legure, eskapatu. Pentsa izan, honek dano ez eskapatzen. Neu emonen biot buelta. Emon gana buelta, da zelan etorzan, plantaka hartu akulu handize, tonta, erranenkata, etorri ezin balantzen ez da, etorzan etxa, da, akordanaz, guan dano kotxo, dano gerdinearrez, aike paltata, da, santamainen beti gora, aitek, aide diarra berak izkun, azan poza, da, etxa sartu zen da gero handik horra gero baizu, gero kanpai, ainan, ez zen kanpai, eta
Gauza joten da bat nik horre pozik. Ez da ozan hori, nik izatetan hori besti hori. Hori zintzen eteku. Hori erreta guarazan horrek gaute zina. Hori joitzi baino, joitzi eta izar bitartin kampamentu do, hain joko. Ni neu bertain nintzen gondean, nik eta iki baina. Bai, gero lagazik joan ondarro eta antzan. Bai, bueno, txaboli bez, zera gaitik, tiru gaitik. Antxe hote zena bakarrik, joitzi eta izar bitartin, antxe hote zela horrek. Jaizpeko bai, jaizpeko zara. Patxe zelan eruen, bai. Hori, pena da muerte izan zen, hori edo zelan zen, hori danek. Alantxek inzituen besta asko, karzelan ontzin danek inzituen arrega hori. Orduan, nire gara zen jaizan, karzelan ontzin danek inzituen orduan, zera. Topiero esaten jarduan, berak, toko espaltzak azo izango zola baina. Orduan toko zenak karzelan teintzen bat, danek inzituen. Ni gara zen da gizaz, gero haus esate ben. Gurino beste biarrik zegoen da, behire gauzeite, hori zanetan hori antzela, horretaki horretan hilge, baina hilge, han eukitio benien, atak eukitio benien, hilge asko gotezien, burduzkekan han bagatzen, ontxe da, urkari, da goitu da bagetzelan, gurine txintzante ben. Orduan tazoen egon, baina ez zigen, gure txinezin zen egon. Ez egitea bez, bali tortzen, bala galdu tortzen, asko. Zein guzen duen ba, ez bez, aizan bizi modu, oimi krisi da, baina alako txegizta izela etorri beto egitea, oinetxerik aldata. Abio nausixe, are ze deskargagoan arek. Run esaten dut, tortzen zaparra batan, Ontxekin gotze ba, esaten duen da, arre botatezioen, botateko bat ez. Eta bat. Botatezioen, keio gota, zugo gota, zabez. Da hartze zan nina iputeire hau do. Ara, hankauken ez broi. Ara, da, gurezu neharra iten da, gurezu neharra zan esku mipisa ingo da. Bai, horrek zasko enjeuken atzina. Solteroa. Kontizu gerran izan hori. Bai, gerran izan, bai. Ez dakit zelan? Gerran gerran zozor bezala, arbe, alapatxe balaia edo zozor orte txekin zen abe, bai. Baina menez, kampu. Ez, kampu, bai. Bai, bina, abe zozor orte zate benek ibiltzela. Ni bai, ni izotzen bai. Baina zautu, zara. Erzilgu zan hori. Bai. Erzilgu, bai. Bai, bostutze zan bai, andra batzu hor, bai. Marinan be bai? Bai. Hone ibixe izosku. Hor, bai, keite hori uli bortutze zana. Zentzu izdo jakin, hartute, baina, bai. Uli bortutze zana, bai. Hori, zero iniztuko, Zeinen... Hori solteru zan. Bai. Bai, anaio, zera. Hori solteru zan. Bai, zu? Urtiek dagozko beta azto jende. Honeko, hau oindala, hau entrevistio. Oindala marrute. Ipia badanak. Bai. Baina hoi baizu. Honek gaztau jende hau. Hau gaztau. 54? Gerostin bilorre hante goiten dunguk eta dana zitzen bombi eta dana olako txibestik zegoen orduan. Da ardizekin jarako behar da, etxine, ezate eskuen, zikutu egin, zemat horrek eskuko bombak eta baina, dani. Gero lakaskizio dut ez dauzatu zen arek zehen bihar eurek etxeko antxera, azal niotezien. Baina talambrak enti ireuan, gero horrek pasaute gero, Orduan lotzatu ez danak, da bilorrik ez dagoenak, generu batuan akau. Bai, Bueno. Arek, segatu zan hor, esan bezilik nene, segatu zan. Jesus. Bai, asko. Horra buruzik kargaute, maina, burkarak ekarrizko. Dana kamixotea da hoende. Bai. Mari eta goza, baizu. Hainbeste urtien. Baina gerra hostien, tristia, mendirikunde. Dana balie. Dana hor eskuko bombie. Dana zera horrek zelan dia. Amatraila horra zegotat dezioen horra zera honako hango grontzela. Zintxak.
zer zeuen ba, da gero asko batu intzipio, baina gero azpigarria baizu, nena azpigarrizkan da milurre, seguía punta, da nahi katillo, nahi ara gaizku bombak, zebeze mierda sartzeko, errementateko.